asko etorri izanagatik. Hor ikusten duzuenez, aurton Arriagan egingo den irakurketarekin, 15. irakurketarekin lotutako hitzaldiak ditugu atzo, gaur eta bihar. Urtero irakurketa egiteko klasiko bat irakurtzen dugunean aukeratzeko arrazoiak desberdinak izaten dire, eta aurton Zaizar Bitoriaren Markuten irakurtzeko arrazoia, kritiko askoren arabera, azken aroetako nobelarik onena omen da. Hori izan da arrazoia. Irakurri genduen, aurrerago ere Zaizar Bitoriaren lan bat. Eta, salbuespena, baina bigarrenez aukeratu dugu Zaizar Bitoria, ekainaren 8an, Arriagan irakurketa egiteko. Gaur, dakizuenez bigarren hitzaldia da, eta gaur Mariasun Landa eta Juanjo Olazagarre daukagu. Mariasunek irakurketa eta evokazioa izena ekin dio hitzaldiari, eta Juanjo Markutene irakurketa. Honekin, orain ikastea, etorri gara. Eskerrik asko. Maite hasi horrez nien, no? Bai. Arratzalde denoi, esker etortzeagatik. Ikusita Bilbo zenbati edarratazio horretan, doztikoa bezein hona, pesatu dut, norbait etorri bat, bai, etorri zeate eta eskertu egiten dugu izta. Zere, estimatzen da. Nik izenburua jarri nion, nire hitzaldi txoari, hemen agertzen ez dana, irakurketa eta evokazioa, eta jartzen duen, baina programan ez da gertu. Juliari buruzko oharrak Gisel borduan. Poko de intriga, ez da? Gisel hori, nondik handatorren. Baina, lehenengo gauza, evokazio hitza, konsiente naiz, esplikazio bat eskatzen duela. Eta nire redikatzen dut hemen, irakurketa literarioa zenbat aldiz, evokatu egiten dizkigu sentimendu, pasadizoak, oroitzapena, lotu egiten dugu gauza bat besteekin, eta hori gara izatez nerezako bitzak, literatura edo daukan alde zorragarrietako bat, hori da bezan nire esperientziatikan. Orduan, ni Markutene berrirakurtzean, egia da oso ondo gidezen gara esatea berrirakurri, baina nahi kasuan ez da horrela izan. Bere garaian, orain dela 10 urte edo, hasi nintzen, baina hortxe begitu nintzen. Eta orain berriro hartu dut, eta sakoki, egonez hilabete bat, liburu sartu horrekin. Baina horrek eraman nago, eta ari naiz pixka laburtzen gero idatzita txukun hemen detena, Zaizar Bitoriaren lehenengo nobelara, egunero hasten delako hortara. Gisel da, protagonista, 20 urte inguruko neskatia da, eta nire buruan, burutazio horietan lotu ditut. Julia, nik zentratu nez gehien bat Julia, protagonista hortan. Gisel erekin lotu dut, pensatuz, Julia izan zitekela orduko Gisel, ni ere barne garai hortan ere irakurri nuen egunero azten darako, batin horretan egunero azten darako azten da, 68an idatzia, 79an argitaratua, eta pixkat inguru berdinekoak ginela. Eta horren inguruan osatu da nire evokazio, irakurketa eta evokazioa delako hori.
argitu nahiko nuke testu literario batek gu ustekabeko lurraldetara erabateko duen gaitasunaz arituko naizela. Oroitzapenetara, sentsazioetara edo bizipen pertsonaletara. Garraiatzeko gaitasun horrek ematen digu literaturak. Kasu honetan, gaur hemen biltzen gaituen Martutene, novela Julia pertsonaia abiapuntu hartuta. Gainera, novela on batek aukera ematen digu bertako pertsonaiarekin batekin identifikatu edo gorputzeaz gain beste doain zoragarri baterako ere gure burua irakurtzeko. Izan ginen nia, eta egia da, ni irakurtzen ari nintzenian repasatzen Juliarena, ni izan nintzenekoa da zetorki da buruan. Gaur egun uste garen nia, zer naizen nolako uste deten, noski. Eta nahiko genukena, hori ja, euskalo ez, halako imposible bat ema da. Hori ere sartzen da, ni evokazio hitz horreketan sartzen dudan guztia. Esandako hau guztia ordea ez da irakurtzen dugun handiro gertatzen. Ni nahiko nuke, beti hori sentitzea liburu guztiekin, baina ez da horrela gertatzen. Honekin gertatu zen, beste batzukin ez. Ez da nintzen diguten guztietan gertatzen, ez da nahi dugun aldiro ere. Gertatu egiten da, eta kitxo. Hoixe izan da, niri gertatu zaidara Martutene irakurtzean, eta zehazki Julia pertsonaia irakurtzean. Esan dizuet denoro, ostartu deten nire evokazio mundu hortan, lehenengo novela, Zaitar Vitoriarena, ez dakit ezagun egiten zaizuen ala ez? Zein, komentatzen horrekoa Pedro Albertirekin esan nion, lotu nahi dut eta egin dut horako esan zidan, baina ezagutuko aldute. Ezako da, ezako ere, ez da oso ezaguna. Euskal literaturan, da pizkat euskal novela modernoaren hastapena. Mila bidatzi urtez, 78an idatzian, 79an, eta Giselle delako hori biltzetan esan da, neska gazte bat da, Suizako kantoi batean, kantoi frankofono batean txira, katolikoa, eta harreman sexual baten ondorioz, hola pixkat ez sentimental, harreman sentimental banduelako eta bat, abortatzeko beharrean aurkitzen da, eta Zaitar Vitoria baliatu zen oso gai berri eta delikatua, ez hemengo literatura bakarrik kanpokoan ere, kontatzeko laburki, pixkat, abortuaren esango diazu, bueno, Martutene hitzegitea gatoz, baina nola nahi bintzat Julia ekarri dizkit, hainbeste gogorapen, hainbeste pentsamendu, izan ginenekoa, geranakoa, hainbeste sensazio historikoa, adin batekoa lotu izan dut. Berriro, hasi naiz pixkat pentsatzen, Zaitar Vitoriak ere hor ausarta izan zen oso, eta alegatu bat idatzi zuen, ze Giselle pertsonaia bezala oso eskematikoa da, ez da Julia bezen sakona. Baina oso ideia oso argi bizukain idazteak, abortuaren aldeko alegatu bat idaztea, edo, eta esan den liburuotan aurkitu den keinu bat abaitua, ginekologoak bere emazteari kontatzen dio 30 urteko emakume bat daukatela klinikan. Shock septiko bat izan duena abortu klandestino baten ondorioz. Eta ez dutela garaiz tratatu kirurgikoki. Baloia hontan erantzuten du Pilarrek emazteak. Baina uste terdarrete edizio esan ez da zentura, ez tenia da, hola sentitzen du. Alegia, Pilarri anakronismo iruditzen zaio, ia, naiz eta ez dena da. Hainbat urte beranduago, Giselerekin gazte izan ziren haiek hori da nik babetuko dut. Pensatu, bueno, Giselearaiko 70 hamarkadako haiek biltzen dira Martutene, eta Martutene Donostiko auzo batean, eta etxe batean. No,
Eta horrengoan izen hori daraman Donostiako osoaz, Martutenean naiz. Beren bizitzak astindu egin ditu Lina etorrera. Dator, kanpoko gazten. Soziologo estatubatuarra. Da bera, eta Martina eta Juliaren etxean ostatu hartu duena, baina Iñaki Abaituarekin harreman apasionatu bat hasi duena. Tartean da, Arri ere taldearen bizitzan parte hartzen duen epidemiologoa. Hegazkin batean topatu zuen ezezagun bat aurkitzearekin obsesionatuta dabilena. Eta Kepa, Iñaki Abaituaren laguna, irakurketan aurrera egin ala, protagonismoa hartzen duena. Aipatu beharko genuke Max Frischen Montauk novela ere, ia Martuteneko beste pertsonaia bat, dara, iaia. Hainbesterakoa da, bi novelen artean dagoen intertextualitatean. Martuteneko novelaren giroa, problematika eta referentziak, iritze izbentzat, nire belarnaldiko jendearen oso gertukoa dira. Iragan komun bateko bizipen eta gertaerak lotzen gaituzte. Geografia literario erreal eta gertukoa apurtzen dugu. Gure iraganari eta gure frustrazio, errodultasun eta desilusioi lotutako novela bat. Hainbat historio personal elkarrekin gurutzatzen dira bertan. Modu paraleloan aurrera egiten duten gertaerak, unibertso sozial txiki bat osatuz. Eta baliteke haietako bakoitzak, gehiago edo gutxiago, autorearen ideiak adieraztea. Kuriosoa da, esaten zuen, gizen garaitik lehenengo gazte konformistaien gandik 70 hastapenetan hasi eta orain 2000 inguru hortan kokatzen diren talde guztioetan, kuriosoa egin zain eri emakumeen estatusak. Bata da, Arri epidemiologoa. Julia, ez da itzultzaia. Lin soziologoa. Arri esan dut, Pilar neurozirujagoa. Hemen, zaini, belaunak iberdunen guenaz. Eta, hainbeste reflexio dago leguruan, hainbeste gauza, nire aukere falta bota izan den pixkat, urte historikoietan eta bizitegunaren ispilu aurkitu dutela beste zenbait gauzaraetan, eta magistralekin ispiluaz harritabetzen, emakumeak behar izan duten borroka, edo feminismoak eragindako mugimenduak, edo emakumeen mugimenduetatik egindako zenbat lorpen, eta hor daude aldaketa soziokultural eta ideologikoak eta moralak eta gainetikan bezala, nahi sentitu duten sensazio bat da, baina berez aurkitzen dugu emaitzarekin. Emaitza da, naturaltasun osoz, autoreak ezartzen dizkidula emakume batzuk, horako estatus, danak dute estatus burgues, kulto, eta, ekonomikoki ondo daudenak, eta baina emakumengan, demontre. Bintzat, baita ere, nola, ezako beste merito handia novelaena da, nola horrera, lehen gora, bateta, gerra garaiko, gerra zibilaren garaira, eta viaje horien nola eten duen magistralki, pentsa ezazuen gure amonak, adibidez emakumeen ikusko dute beratuta, logo aldaketa izugarria esan da. Adiz, hori apuntatu dut eta edatzita aurkituko duzu, baina ni divertitu nahu, behar bada zezarrito janitario daukagu zebat biak dela frankofiloak. Ezik eta gara erotan frantzesa zarako, baina nik ere bizi izan egin zuzen urte egiten, 78-tik, 78 Parisen. Horgan, lotzen gaitu, ne asko divertitu nahu hemen daudera referentzia frantzesak. Hasi Bikote Universal Sartre eta Simone de Beauvoiretik, ze asko aipatzen du, zer errituenak asortan. Ni pentsatzen nuen bakarrik ezakite emakumeen
Nahitzako oso garrantzitsuak izan ziren, baina berak ere aipatzen du. Baina, ez dakit, abeslaria, Barbara, ez dakit nipesaturak, publiko, gaur egungo publiko edo erakurreko bat entzako, Barbara entzako baita ere, eta oso maitea, kantantea, oso berak beste aldiz aipatzen du Mamila Foge, oso buru eguztoko aktorezan, zorragarria dena, bizima, eta kantantea. Edo momentu batean aipatzen du baita ere, garai hortan 72an arrakasta handi izan zuen pelikula bat, mugi denen, kontatzen zen garai hortan nola maestra, irakasle eta ikasleen arteko maitasun harremana, oso zaila, eta ja deliktiboa izan zana, eta emakumea horren ondorioz bere burua esmesten zuen, en fin, horren ingurua, bakantain zen, bueno, nahi asko divertitu egin hau, baita ere ikustea, nola beteko gure belaunaldiaren kronika hortan, horako referentzi nezako gertuen, ezta? Eza izan da, egilea bere belaunaldiaren porrot, frustrazio eta erruak aztertzen alegin dutela Martutenen. Erru, individual eta kolektiboak. Horietako batzuek frankismoaren ondorioekin dute zerikusia. Berten Estia, Pilarrades klinika horren, irabazlaren zea bat da, fin, oso, nezako magistrarki dago, nola gaur eguneko edo ezagutu dut gatazka lortzen da horrekoa bizitutakoarekin. Eta bizik daudela bi bandorieko nendik. Baina, bueno, hori izan da, nezako admiratu dute zerbait. Horietako batzuek frankismoaren ondorioekin dute zerikusia. Galtzaileen, bizkar, etekin atera zuten irabazleak aipatzen direnean. Martin eta Pilarren familien artean gertatutakoak esaterako. Beste batzuek etarekin, eta euskal gatazka deitu izan denarekin dute zerikusia. Oraindik ere gure bizitzetan presente dagoen horrekin. Julia da bere bildur eta erroak argien azalduko dizkigunen. Nik uste benetan Julia bideratzen duela, pentsan gero eta gehiago da, naizako da personai bat nonazten da, kapullo bat balitzezera, edatzen, zabaltzen, eta benetan autoria Juliaren gain usten duela, nik uste dut, bere iritzi pertsonalenak edo ala irutu zait. Nolatan heldu ginen honetara, galdetzen du bere buruari Julia, pausoz. Heroi martiriak ziren, eta ezin izan zituen berelakoan ikusi asesino bezala. Gauza bera, eta genizalako nire buruko asko hori izan dut gatagula. Eriko Manzana, Sasiako guztioetan, arrazoi du Julian. Miguel Ángel Blancoren hiliketa arte, pertsona guztien, zirkustantzien arabera, beren denbora behar izan dute begia zabaltzeko, biktimen odola ikusi eta hien oinazea konpartitu ahalizateko. Juliaren, baina era berean ere, besatetikako biolentzako eta gogorkeria dago. Juliaren oroitzapen bat, Guardia Zibilek, bera, Ondarretako kuartelera eraman zutenekoan, mutil ilegorriari bere helbidea aurkitu ziodelako. Eta López sargentuak esan zuenean, a esa putilla vamos a bajarla al sótano. Horregatik Martutenen, novela ezinbestekoa da, ambiziotsua, exigentea irakurrekin ere. Lin eta Iñaki Abaituaren arteko trama sentimentala, ardatz argumental nagusia bada ere, ez dira garrantzia gutxiakoak, beste hainbat gai eta trama paralelo. Besteak beste, Juliaren gogoetak. Iruditzen zain berriro aipatzen dut, Julia pixua hartuz doan pertsonaia dela. Irakurketan aurrera egin ala edukian eta sinesgarritasunean irabazten doan. Barkatu, Novelaren hasieran, Julia administrazioan lan egiten duen itzultzaile gisa geri zain. Lan baimen bat hartua du, Martin bere bikotekidearen liburu bat bihotzeak mindut itzultzeko.
Ura argitaratu zenean, Martinek erio mehatxuak jaso zituen. Obra hartan nolabait bere erredentzio behar larria biktimek onartu izateko premia agertzen zara. Liburu hartako mundu narratiboan Julia Flora ugalde da. Irakurri baldin baduz ez Ekarritarien beste novela batzutan, agertzen da, eta Faustino Iturbe eta Flora zen ugalde. Eta azkenian, hemen novela honetan ere Juliak ketxu da, Flora bera dala, eta ipatzen ditu zenbat alde intimoak eta jokabideak eta pasadizoak, eta ketxu eta Lin berari esaten dio, Linek ere galdetzen dio, zer sentitzen da, personai literario bat bihurtzen zaituztenean, ez? Eta esatzen du, amorro hori ematen diola. Bera zein da, bera hartzeko personai bezala eta beretaz jartuteko. Eta bera ere gustora ikusiko edo ikasiko zuela gehiago, Martin bere buruaz agertuko balitz. Harrik, Linen aurrean Martinek ikusarazi nahi du, Martinek ez dakit, zuri Juanjo baina nahi insoportable izan. Diotzi benetan oso gorrotzgarria egiten da, oso batzuk esaten dute, zilibernez esaten dute. Linen aurrean Martinek ikusarazi nahi du, beste aurrean berak Julia etxegundugu guardala eta berak noski sartzen. Berak gordez noski. Julia beldur da puritano edo reakzionario agertzeaz. Hasiera mala ikusten dugu personaia ez da. Zorte da, puritano reakzionaria naiz. Pentsatzen duenean sexua gain baloratua dagoela. Edo zenbait emakume desio ez dituzten praktikak onartzen dituztela. Nik uste, idea hau adibidez gaur egun, Guri adineko, guri eta eren artian edatuta dago. Baina, hori izango ditzake beste gai bat. Abaituak esaten du beretaz, nortasun handiko emakumea. Irutzen zaiola Julia. Indekutzaz, oso argia eta ederra. Eta Harrik, bere lagun hori, neska epidemiologa horrek, adizkide berritxua, askotan Simon bezala mingoztuta dagoela esaten dio, amargatuta. Historiaren hasieran Julia kexak hartutako emakumea da. Kexu da bere amaz, eta etxezar baserriarekin duen harremanaz. Kexu da bere bikotekidearen obraren itzultzale estatusaz, eta bere aitortu gabeko idazteko desioaz. Nahi oso polita irutu zait, askotan aipatu, apatu eta Madrin, gazte zuen Amerikarrak eragin egiten duela, gizon talde hortan, eta abaitoarekin enroiatu eta Martin, baina nik uste eragin duela baita ere emakumeen artean. Eta Julia ikusten edo irakurtzen da negar egiten duen momentu bakarra Linekin da. Aitortzen dionean baser bere semea edo bere esea, aitortzen dio baita ere bere desio eskutua, papera ere idatzi nahiko lukela, idazle izan nahiko lukela. Nik uste Linek badu bai papera parte ispiluarena, gizonetan sortzen duen agian desio erotiko dozea, baina emakumeen nik uste ere badula bere garrantzia. Dana dela Juliaren zehar personai solidoa, oso trinkoa. Zene bat du, zigor, 15 urtekoa, eta beraritzako dauka aita utzitako gutun bat. Aita militante izandakoa, denoi bururat etortzen zaizkigu izen batzu, oso eriotzak kotxe istripu susmagarri, izan zuela sokoa, lakornixo, ez dakizer, zigor. Eta erentzako gutun bat duela. Eta nolabait dauka baita ere, simbolikoki nik uste, transmititu nahi diola, transmititu behar diola semeari aitaren kausaren zergatiak eta bar. Eta bera ez da goz. Ikusten ez deten spoiler bat egin nahi, baina horre eta Juliarengan tiramira gudia bere baitan, ez da?
atzera egin eta Ramon Zaitanoren lehen nobelako Giselle Brennan, Julia gazte bat irudikatzeko nire fantasiari berriro heldu horretik, zer hori izan da nire fantasia, evokazioa. Julia Giselle izan zelakoa, ni ere izan nintzen, agian Giselle, ni igual orain Julia tankerakoa, zarra gozioezko, izango naiz. Eta hortikan, argumentuaren sintesi laburtxo bat azalduko du, baina azaldu dut deno, zek azaldu ego dut. Azkenean, aipatutako egunero azten delako, azkenean aurkitu egiko du abortuan egitea onartzen duen medikoa, Giselle horrek. Eta guztiz arinduta sentituko da. Bizitza eta hor dago impulso vital polit bat edetzako, bat egiten du. Netzako bukaera bietan, bai Juliaretan eta Gisellenean dago bukaera bat oda, bizkai, bizitza berri bat azteko gogoz. Bizitza egunero azten delako, izenburu dion bezala. Eta narrazioaren beste lerroa bakarrizketa bat dugu, claro, ez dugu ez du behar, egunero azten delako aipatzen dugunean, badao paraleloki, agotzo bat, oso nugor roman nik urtez ezaugarrietako bat, berritxu bat, ez inoiz eta jakiko zeinak kontatzen du historia, zein norrari da balansea, baina bideratzen duna pixkat pertsonaiaren ideia, eta zontan esaten du. Generazio hortako gazteriari buruz, nik aldiz nahiago dut oraingo gazteagoen errebeldiaren arriskua, gure garaikoen entzutasuna baino. Giselle buruz esaten zaigu, 22 urte ditugula, kirrua dela, begi urdina, luzea eta mea eta zoa guratxoa dela. Beti daki behar dena esaten, baina gauza bera esaten zaigu Juliaren inguruan. Urte askoren ostean Juliarekin partekatuko zituen adjetiboiek. Biek dute kualitate bat, ia dira argian, luzidoak esan nuken irakuraz, eta agian horregatik ez da inoiz esaten aiegin buruz simpatiko direnik. Hausartzen naiz imaginatzera Juliak ni bezala Giselleren historia irakurri zuela 70etan. Nire kasuan euskeraz erraz xamar irakurri ahal izan nuen lehen novela izan zen, egunerazten delako. Ni orduan Paristik etorri berria nintzen, euskera ikasten sartu nintzen, murgildu nintzen ikastola legalak ez ziren ikastola mundu horretan, euskera ikasi da izateko. Eta egunerazten delako izan zen, lehenengo liburua esan detekena euskera disfrutatu nuena, pixkat edo ulertu nuena, irakurtzen nuena, ez zira. Orduan, liburu bat esaten da irudimena aske ikusten badut, Julia ikusten dut, Giselleren historia irakurtzen, ni bezala. Zer adina hortxe dago. Donostian abortu ilegalen aurka egin zen lehen manifestazioan parte hartzen. Jesuiten Elizaren parean. Gazte bat hila zen perresilaz, abortatzeko alegin du ostean. Atzea bueltatu naiz, eta egokatu nau, Donostiko emakumeak bildu ginen. Horretik Franco hil bat horreno zen, jesuiten aurrian, emakume gazte bat hila. Bertatu zelako perresilen bidez, abortako historia trukulent horrible, baina bildu ginen, polizia bertu zedeke. Eta imaginatu dut, hor ere egongo zen, Julia, agian, ni bezala. Edo, ikusten dut, Leioako emakumeen lehen topaketan, 1977an, autoafirmazio eta aldarrikapen estandar. Esateko guzti hau zen, hau ez deta hor, mundu hori aurkitu. Eta nola, daneta zintzei digun, ni faltako da. Bizitzan eta literaturan amaieran beti dira delikatuak. Deno dakigu historio bat amaieratik organatzen dela. Amaierak ematen dio zentzua osotasuneri. Nolabaiteko lekzio moralik balego amaiera aurkitzen dugu. Nik uste amaiera eratzen delanean eta batez ere
bada bat non ping-pong-pong-pong hasten dira gauza gertatzen hemendiketari, eta errepente osatzen da puzle guztiak, ni maskleta batekin konparatu den, ez dizu eta izkoen ere ingo. Eta egia da, gero, atzea, batez ere, eta gero, esaten duzu, autoreak bukaera zaukat, buruan, hasiera diken. Hori garri, guztatan. Artuten ere kasuan, dramatikoa da amaiera, eta zentzu batean, esageratua ere bai, nire iriziz. Badirudi, Julia, bere zama emozionalan arindu duela, ematen du etorkizun irribarritxuago bat marrazten dela, bere afektuen zeruan. Lortzen du, ez spoileren egin dugu norbaiten. Baita bere zeme zigorren, nahi polita izaita ezkenean, zigor zemeari, zer esaten dio. Ez duela bere burua ez benetako ez ustezko arrabazuen ganako leialtasunez behartua ikusi behar. Igual, egon gara bezala ez da. Nortakien ezote diren auskalo nondik oihartzunen azaldu zen erromatar legionario baten oinordekoak. Besterik gabe zintzoak izaten alegindu behar duela, inor kaltetu gabe bizitzen, eta kultura eta paisaia respetatzen gizadiaren lorpena den jakitiari edo jakinduriari leialak izaten. Giselle Serguer, beste novelako protagonistaren amaiera itxaropetsua partekatzen du Juliarekin. Giselle aurrera doa, adoretsu, horizontean desagertzeak dagoen eguzkia izan. Galdutako konfiantza berreskuratu batekin. Biharko bizitzaren aurrean esperantza bizitza egunero hasten delako. Baina, biak oso bukaera polita dute. Baina ez dezagun astu bada datorria, nahiko eskorra izena bat. Txirbez hain nintzen batera, irakurtzaren txirbezen diarioak zure aspiratu ditu. Txirbezek bere diarioetan dion bezala bizitza beti da gaizki ebantzitako novela bat. Amaiera aldatua duen novela bat, beste batzuen idatzia. Eskerrik asko. Hola, arratsalde. Nik Maria Zunegez bezala irakurri nuen bere garaian, eta gero honetarako kontratua proposatu zidatenean berriz ere hasi nuen, eta kasi Martutene irakurtzea eta prestatzea kasi bizimodua da, Txiareko kanzu eta hori. Nik ediko izudana da, eskema nik aurretik aipatuko ditut Martutenen ingurukoen buruzko gola batzuk esatu baterako, nire asko argitzen hau hemendik kanpo arrakastera gehiago ez izatea, zen niretzat oso novela handia da. Gero, horrez gainera, nik edekien du zentratu eta ni melodraman zentratu nahi, zabegia Saizan Victoriak gauza asko dauzka irakurtzeko, eta horregatik da egazia handia. Dauzka kapak, novela bat bestearen barruan, dauzka gauz denari buruz hitz egiten du, euskal gatazka denari buruz, eta nik esan nik eduko nion, zer akusatu izan dute telenovela bat egin duela, hori Asier Etxeberriak esan zuen. Eta gero adulterioa zitzen dugu, maitasunaz, eta zergatik, maitasun hori edo adulterio hori, zerbait dagoen lotuta euskaldun, eskatuko dizut euskal zera ditugu dut, eta hor sartuko dut gatazka, sartuko dut euskalduna izatea, aberria eta gauza hori. Eta, badago kritikoen artean da, inguruko ezarinez, badago alako gerra bat, eta ni badakitatxea gainera minduta dagoela honekin, esaten dute Euskal Literaturaren nobelarik handiena Martuten dena. Eta ez hori bakarrik esaten dute nolabait ere atxaga proiektatzen dela kanpora indio bat bezala, basa edo esango genuke partikular bat, universala eta partikular bat bezala.
nola konkistatu du Atxagak merkatu internazionalaren magun, begiratzen diote, zu baskoaren egiten duzu, eta baskoaren egiten duzunez, ja, onartzen zaituzte desberdina zaren. Zer gertatzen zaio Saizar Vitoriaren novela hori, eta Saizar Vitoriari oro bat. Baskoaren egiten du baina beste maila batean. Bera oso, esango genuke, bere materiala, erabiltzen duen materiala oso eguneroko bizitzen. Maitasuna, euskal gatazkaan, separazioak, gauza guztiak. Eta zentzu horretan, iruditzen zait, Nueva Yorkera adiratzen badin bazara material horrekin, esaten dizutera, txikito, lasai. Modernotarako bagarako. Zu etorri, baskoz jantzita eta orduan onartuko zitu. Hori da, dagoen debatea. Nik ez dut uste Atxagaren novelistika kostumbrista denik, baina bai presentatzen dela mundura, edo, basko bezala doala, eta Saizar Vitoria aldiz txigago. Bueno, esan bezala, Asier Etxeberriak esate baterako, aurpegiratu zion Martutianeri, telenovela baterako argumentua ere badaiteke, bibikote burge, senduren bizimodu postmodernen kontakizuna da nagusi. Bueno, Saizar Vitoria behar bada irakurri izan da, orain arte, nobel roman, novela modernoa, intertextualitatea, beste testu batzui egiten dien referentziak, ez? Niri interesatu izan zait, melodrama hori, bikote harremanen gora dela hori. Behar bada, telenovelan ez zitzaidan interesatuko, baina nola dena zitza egiten duen, hori bilutzen zait interesgarria. Eta, ni gainera reivindikatu egiten dut, ze badirudi novelistika modernoan sentimentuak pixka tratatu behar direla urrundi kostasunez eta gehiegi busti Madame Bovary, goitik bera sentimentu eguruzko novela bat da, Ana Karenina baita ere, eta La Regenta, azken dinean sentimentu eguruz ari. Eta, gero, Maria Zumek egin duen bezala, nik ere egingo dut novelak nola islatzen duen errealitatearen irakurketa bat, baina hainbat kritikok, Maria Zumek esan duen bezala, hainbat kritikok novelaren bukaeran etorkizunerako proiektzioa ere egiten dute. Bueno, nik spoilerak egingo ditut, Juliak eta Pilarrek aurrera jarraitzea gero ikusiko dugu nola, eta Julia Barretu, Abaituak eta Pilarrek aurrera jarraitua, eta Juliak Martin Utsi izanak nola baitere Juliari beste irten bide bat ematen dio, edo etorkizun, Euskal Herriarentzako beste etorkizun bat. Bueno, egin nahi bat badugu gain interpretazio hori sentimentuen melodrama jo behar dugu, eta nik hori reivindikatzen. Bueno, orduan, eta orain barneratuko naiz gain interpretazio horren aritik tiraka suposatzen da, nolabait ere, hainbat kritikok egiten dute nobeletatik gizarte eta gizarte eraldaketarako irakurketak abiatzen dituzte. Eta esate baterako, zenturetan niri asko decepzionatuta bihar etorriko da, ez dira zuen, Itxalabordaren azken novela, Euriztalari esker titulatzen da, eta Amaia Ezpeldoiren azken novela da. Amaia Ezpeldoin, detektibe lesbiano bat da, nekazan munduko detektibe lesbiano bat, eta orain arte bagenekien Andregai bat zuela, Joana Garralda, baina orain arte, azken novela arte, ez zaigu atzeraka, ez zaigu beraiek arteko harremana kontatzen zaigu harinki, ez? Eta orduan, Itxalabordak, batean, egin du Ramos Saizar Vitoriak, Itxalaborda suposatzen da lesbiana dela, izan beharko lukela, suposatzen da ez, obligai naizen bezala, edo irazlegai naizen bezala, eduki beharko lukela Euskal errealitate honen inguruko beste irakurketa bat. Eta orduan, entzait bat ere gustatu Joana Garralda eta Amaia Ezpeldoiren harremana berriz ere adulterioan oinarritzea eta atarratzera joatea bizitzera jubilatu. Itxalabordak utzezakeen Amaia Ezpeldoin bakarrik, edo amorante izan da, edo trio batean, edo nahi duzun bezala.
bezala. Eta ez hori bakarrik, harreman luze horretan, Amaia Ezpeldoi, Joana Garraldari, infidel adulterioa izan du polizia batek. Eta orduan, barreratuko nahi zorain novelaren barruan. Ez? Bona, badakizue, 19. mendeko novelistikaren oinarrizko gaia adulterioa dela. 19. noveletako adulterioaren irukia osatzen dute andre bat ezkonduan, zeina maite mintzen da, edo gizon, gazteagoa egon da baina, beste gizon batekin, eta gero senarra da beste iruki horretako hirugarren partea. Eta hemen aldiz ez da horrelako gertatzen, ez? Egia da, 19. mendeko adulterio nobeletan konsideratzen da, irakur daiteke Madame Bovary edo Ana Karenina edo La Regentako personai nagusiaren adulterio hori emakumearen ikuspuntutik sujeto izaten hasteko modu bakar, esan dut. Emakume horien, 19. mendeko novela horietan, bizi dira bakarrik eremu pribatuan. Eta haien lehen gaia ez da lanera joatea, industriara, edo irakasean izatea, edo lehen gaia ez da bizitza publikoa baizik, eta bizitza pribatua, sentimentuak dira. Eta emakume horiek erreberatzen dira haien destinoaren kontra, nolabait ere ezarri zaiena hautsi nahi dute. Eta zer ezarri zaien? Ezarri zaiena da, bikote bat, ezarri zaie fideltasuna, ezarri zaie propietatea, eta ezarri zaie sujeto ez izatea. Orduan, 19. mendeko nobeletan, emakumearen adulterioa ez da bakarrik hori dana haustea, hautsi nahi izatea, baizik eta bera sujeto konsideratzen hasteko lehengo bidea. Claro, 19. mendeko novela guztiak edo gehienak bukatzen dira protagonistaren heriotzarekin. Ana Karenina gaixua, azten ikusten trenera botatzen duela bere burua, Emma Bovary serieko hartzen du eta La Regentaren zaportatzen, eta horrela. Orduan, azken finean idazle gizon horiek, zekorekin beste, edo George Santrek beste gauza batzuk egiten zituen, idazle gizon horiek zigortu egiten dute emakume izate, edo sujetu izate nahi. Eta orduan, zer pasatzen da hemen? Horrelakorik ez dago, baina ibili eta bueltan, iberriak esaten duten bezala, novelaren bukaeran pagatzen duen bakarra Lin da. Iruki horretan libre dagoen bakarra. Lin ez da Ana Karenina, Lin Andre libre bat da, baina gizon eskotu batekin. Eta hori pixkat kuriosoa da. Eta hori saiatuko naiz, nire ustez azaltzen ekilibrio hori zergatik dagoen aldatuta. Argi dago, emakumeen gaurko estatusa oso desberdina delako. Eta ez genuela sinistuko, Ragoizatar Vitoriak jarriko baligu, Lin edo ez dakit, Julia Martinekin da Juliak adulterio bat du eta hile egiten da. Eritzateke onartzeko modukoa emakumea beste estatus baloretu zuela. Orduan, adulterioak daude, gizonenak aipatuko ditu. Lehenengo, Martinek Juliari egiten dio adulterioa, bere irakasle batekin, ez hori bakarrik. Infekzio bat pasatzen dio, baina ukatu egiten du. Gero abaituak Pilarren, behar da luzeegia da, baina oso pasartea ekarri dut ona, baina ekarriko dizuet, ez dakit akordatzen zareten, biak autoan doaz, iaia istripu bat izan dute, Bilbotik doaz Donostia aldera, eta Pilarrek esaten dio, bere lagunek, bere lagun medikuek, egingo diotela, akats bat izan duelako, eta akats horren ondorioz, guk badakigu, momentu horretan badakigula, Lin elbarri dutzi duela, Eta hor doaz, eta trompo bat egin dute, hor dira han geldituta biak, eta jarraitu egin behar dute, ¿Cómo se llama? Errepekatu du berak. Lin, Pilar galdetzen dio. Estatu batuarra dela zehaztea, beharrezkoa inguritu zaio nonbait. Berriz esan du izena letraka.
jauzi bat egiten dut, jakiminez begiratu dio Pilarren, la conoces? Ez dio erantzuteko astirik eman. Irudipena du berriro ere bidetik irtengo direla, baina balaztaka lagun bat baino ez da izan. Aski izan da, hala ere, atzetik datorren kamiolaria gogaitarazteko. Argi luzeegi eman baitie. De qué la conoces? Argia kostera ere. Oberena isurkiaren kamioi erraldoia gainetik pasako eta desegin ditzala izango litzateke da otu zaio abaituari. Amaiera egokia mendeku hartuz senarraren maitalea kirofanoan. Eta elbarritu duen kirurgiaren dramadako. De qué la conoces? Ez dago ziur linez hitz egin izan du. Hospitaletik esan du ikerketa perinatalean hartu zuela parte. Horretaz, y no sabías nada, ez. Pilarren negarari eman dio berrizen. Eta zelan etxenekin operatzeko tantzera, Pilarren. Bada puska bat ikusten ez duela, amaitu egin zuen bere lana. Baina adabana izan zenuten, bastante. Hor bukatzen da, zer dut, aitorpena. Orduan, abaituak ez dio bere Andreari aitortzen adulterio hori, hor uste du berak ulertzen zen, ez? Martinen beste adulterio badago, Martinen aitak, Martinen amari egindakoa eta hori estena bada, ara eramaten dira. Bueno, orduan, ikusten duzu gizonek ez dutela adulterioa esplizituki onartzen, aldiz emakumeak, bai, eta, bueno, ikusiko guztiak esan dut, Julian poeta gaztearekin izan du harreman bat, eta gero Martinen barra egiten dio, Martin Azkarra izan bai, eta orduan, gainera, Flora Ugartek ere adulterio bat izan du, bai, izan du adarra jarri zizkion, bai, eta, ez izuen pasartea irakurriko, baina, zera batekin, abigo gorri batekin, agertzen da, handago esegita, abigo gorriarekin damututa edo idazleak jartzen digu horrela buruz behera eta hori Martina geratzen da, eskatzen dio, eta gero largua jotzen dute, nahiz Juliak esan ez dela garbitu, ez. Ezena hori ere Flora Ugarteren liburura pasatzen da, Flora Ugarte, badakzue Martinek idazten ari den novela dela, eta nek esan duen bezala, Juliaren gandik urropatzen du, hori gero bere testu botatzeko, ez? Eta Pilarrek ere, adulteroa izan da, internoa den, edo beste mediko batekin, eta gauza bera, adrigo gorri batekin, esenita dago, eta Juliak, Flora Ugartek eta bai Pilarrek, ailegatzen direnean, esaten diotena da, lo hartu dut. Eta pixkat, erabat, damututa daude egindakoaz. Ez damututa dramatikoki edo horrek ez du esan nahi halako zigor bat egon, baina, bueno, damututa daude, ez? Eta orduan, kontua da, errudunagoan direla, errudunagoa sentitzen dira. Eta orduan, badirudi, elkarren artean elkarri egin dizkioten engainu guztietan linen pagatu behar duela haien bekakoak, batez ere Pilar eta Abaituaren. Bueno, zergatik. Bueno, berak zaitzak, Bitoriak esaten duen bezala, behar bada, haien bikote harremana bizirauteko, gero ikusiko duze bizirauteko, vampiroak bezala gaztenen nodola behar dutelako. Ez, haien ordena edo haien sisteman aurrera egiteko, ez? Uste dute, Saizakuturek novelan bertan aipatzen duela, Iris Murdochen zera bat eta gazteak sartzen direnean bikote baten tartean, gantzaile gazteak ateratzen dira, krudela da, baina hori da. Bueno, hartara, bueno, orduan, pensa genezake, gizonak eta emakumeak estatus bera izanik, bai, zergatik sentitzen diren beraiek errudunago. Bueno, nik azalpena ez dut azalpen soziologiko, psikologiko bat emango, baizik eta azalpen soziologiko bat. Oraindik ere emakumeak, edo novela honetako emakumeak, maitasunaren merkatuan, bai, kapital gutxiago dutelako gizonak. Baina eta horregatik sentitzen dira errudunago. Eta horregatik, linek kapital gutxiago duenez,
pagatu behar du. Kapitalaren kontu hau Eva Illouz soziologoak aipatzen du, Por qué duele el amor, eta berak liburu horretan maitasunak mina egiten digula esaten du, ez bakarrik barrua ukitzen digulako, baizik eta sistema honetan maitasunaren merkatu bat dagoelako. Aplikazioak, adina emakumeen kasuan aurrun geratu nahi baldin badute sedukzioa, oraindik ere gizon batek asko, konkista asko baldin badauka kapitalak gora egiten dio Andre batek bera, eta berak ematen du arrazoi psikologiko bat baino gehiago, arrazoi soziologiko bat, ez? Eta hemen ere, oraindik ere, martutenen emakumeek maitasunaren merkatuak balore txikiago edo gutxiago. Bueno, adulterio honetan denetan, zer sinatu zuten? Pilarrek eta Abaintuak eta Juliak eta Marta. Sinatu zuten, sinatu gabe dio, baina, erabaki sistema horrela eraman zituelako, sinatu zuten fideltasuna bat besteari, suposatzen da, nahi zintzegin, propietate bera Juliak eta Martinek ez, seguro ez daukatela kaja aman komun bat, edo kontu zenbaki aman komun bat, eta sinatu zuten maitasuna bat, ez? Gertatzen dena da, badirudi, Eros eta Agape, Platonek aipatzen zituen bi maitasun horien artean, bi kasuetan Eros desagertzen ari dela, ez? Eta edo desagertuta dagoela. Juliak eta Martinek usten da harreman hori nahiko, nahiz eta harreman sexualak badituzten oraindik, eta Pilarrek eta Abaituak behin krisi honetan guztietan, novela guztiatzean, behin jotzen dute. Eta, bueno, Abaitua ez dago prestatuta, ezin du linekin alde egin, ezin du nolabait ere maitasuna berrasmatu. Zergaitik, lotuta dagoelako Pilarri eta bere izateko modu bat, ez? Krudena dena nobelan da, hori gertaziteken lin salbo utzita eta Ameriketara entzulik ez, elbarritu egin behar izan, ez? Lakaren nahi badauka, baina sartu egingo, ez? Orduan, Abaituak eta Linek ezin dute beste bizi modu bat hasi. Eta bizi modu horri ere interpretazitekeen, edo novelaren bukaeraren arabera, interpreta daiteke bizi berri, errealitate berri eta inkluso errealitate sozial berri baten eraldaketa. Baina hori ez da gertatu, eta ez da gertatuko novelatzea. Bera, hau esaten dut zen bukaeran Line sakrifizioa etorrita, novelaren bukaera desoladorea da. Juliaren kasuan ez hainbeste, baina zerarenean, Abaitua eta Pilarrenean. Novela horrela bukatzen da, eta kontuan izan sakrifizio bat egon dela, maitasunaren alegia mundu bat eraldatzeko, errealitate berri bat sortzeko aukera egon da, Linen kasuan, Lin eta horren, Pilar atxaten da eta bere ganantz etortzen da, aeroportuan daude, Milanera doazela. Pausu batzuk eman eta gelditu egin da. Abaitua bera ere, Patrikan sartzeko handiegia den liburua gorde nahirik gelditu denean. Ondoren, berriro, ibiltzen hasitakoan, itxaron egin dio Pilarren. Egunkaria ezkerreko eskutik zintzilik duela. Harengatik pauso batzuetara gelditu da, berriz zer esan ez dakiela. Panelaren karraka hotza ostera. Ez du begiratu, baina hotza isildadin itxaron du. Pilarrek egunkaria eskuz aldatu eta eskuinekoa luzatu.
ukitzeko asmoa balu bezala, baina egitera iritsi gabe. Jausten utzi du berriz ere, abaituan isilik dira. Baina zer gertatzen zaizu orain? Entzun dio. Alegia, ez da ezer aldatu haien artean. Ez da ezer aldatu, sakrifizio guztiaren aldean harremanak berdin jarraitzen du, eta badirudi berdin jarraituko duela. Batzuk interpretatzen dute, Josa tarteko bukaera horrek nolabait ere iradokitzen duela, edo irakur daitekela gaininterpretazio estatu autonomistaren bukaera, burgesia klase sozialaren bukaera, eta irtenbiderik eza gizarte hau aldatzeko eta zera berri bat sortzeko. Horraino ez da negatuko, baina, bai idatzita eta interpreta daiteke, bai. Bueno, eta horren, ikusten baditugu, niri ere interesgarria ditu zen adulterioaren zera honetan, definitzea hizkera psikologikoa arimpatikin ez beldurtu, personaje bakoitza nola den, ez da, Pilar da emakume indartsu bat, bueno, hizkera psikoanalitikoan faloguna esango genuke, ez du esan nahi faloa duenik, baina berak du boterea, nolabait ere seguridadea hori dara, ez? Julia, bueno, baita ere, baina nik uste dut orekatuago dagoela, ez da horrelako indar eta inposatzeko, eta ez da hainotza ere, ez? Gero dugu Harrik ere adulterio nahi batu, etengabe, ez du gauzatzen, baina adulterio bat. Martinen arreba, bueno, en fin, Euskal Herrian askotan egoten diren, arreba ezkondu gabe, kriptolesbiana horietako nirida dutzen zain, eta Martinen ama ere, emakume nahiko indartsua, faloguna, kastrantea, baina aldi berean gizonak ies egin diona, orain bukaeran mariamorrekin, bai? Bueno, eta gero izango genituzke gizonak, ez? Badaude gizon, sendo gizona, arrese, bai? Abaituaren aitagen arreba, eta gero badaude gizon kastratuak, edo gizon masokistak, esango gizon masokistak zergaitik daude. Bueno, nolabait ere gizontasuna beste modu batez bizi dutenak, ez? Eta, bueno, hemen badago, saiatuko naiz azaltzen, hemen badago filosofo frantzes bat, ezagutuko zu, Deleuze. Eta Deleuze badauka liburu bat oso psikoanalitikoa da, baina oso polita da. Presentación de Alfred de Massot. Eta horren egiten du liburu Venus in Fur, la Venus de las Piedres, liburu horren irakurketa bat egiten du. Eta ondorioztatzen du sadomasokismo ez dela existitzen. Osea, sadikoaren beste aldea ez dela masokista. Eta masokistaren beste aldea ez dela sadikoa. Are gehiago, sadiko batek ez duela masokista bat behar, eta masokista batek sadiko bat. Eta horren aztertzen du masokismoa. Eta esaten du masokismoan gauzarik importanteena dela kontratua. Alegia, gizakion arteko gauzarik ez naturalen. Kontratu bada bi ados jarri eta zerbait sinatu eta adostu behar dute, ez? Eta orduan, esaten du, aldiz, sadiko baten nahia dela kontratu bat, ez? Eta sadiko bati igual zaio nori egin edozein bat din bada, obe. Aldiz masokistak kontratua sinatzen du eta berak eraikitzen du bere jabea. Osea, berak ezitzen du bere jabea, izan dadin berak nahiko lukeen berdugoa bezalako. Osea, nik eziko zaitut, eta horretarako kontratu bat sortu beharra dago. Eta aztertzen du kontratu hori asko erabiltzen dela minoria kultural eta etnikoetan. Kontratu hori, eta nola minoria etniko eta kulturalek badaukaten halako eite masokista bat, beraien kultura pixka bat modu, edo ironikoak izateko, edo modu beheranzko modu baten, edo modu deprekatorio batean erabiltzerakoan. Eta
nire herrian esango dukene bezala, abaituaren eta Martinen peto-petoa da irakurketa hori. Euskal zerarekiko duten, batez ere Martinek, Euskal zerarekiko duten jarrera. Martinek horrotatzen du, folklorea, txistuarekin badauka gora bera bat, Juliarekin, hori guztia. Eta abaituak ere bai, nolabait ere, Euskal zerarekiko daukan hori ere beheran nizka. Ekarriko dute beste liburu bat, ez dakit irakurri duzuen, Koldo Agirren kartzelaldi berria. Eta hor ere ikusten da nola bizi duen kultura personaje bakoitzak. Eta esango genuke Deleuzen ikuspuntutik, Martinek kultura hegemonikoarekiko deitu gaztelera duna, Espainia duna, kultura hegemonikoa ez euskara dena, sinatzen duen kontratua da, nire burua beheratzeko eskubidea, esaten dio bere masterrari esango genuke, bai? Eta hortik bakarrik uler daiteke bere folklorearekiko nazka eta abat, ez? Baina, eta aldiz, Koldo Agirre novela, berak esaten dio bere kultura hegemonikoari. Bai, nik sinatuko dut kontratua, baina nik eskubidea daukat ez domestikatuarena egiteko, ez eta protesta egiteko. Eta aldiz, abaituak sinatzen duen kontratua da, bale, zu nire jabea zala, kultura hegemonikoa, zu nire jabea zala. Baina nik horren truke galtzaile izatea, galtzaile zentzu, ez zentzu ekonomikoa, baina gerra zibilean galtzaile, amodioan galtzaile, bere Andrearen menpe, hori dana estetizatu egingo dut. Osa, nire galtzaile izatea estetizatu egingo dut, eta zure esklaboa izango nahiz, baina ni zu baino etikoagoa eta ederragoa izango nahiz. Eta, hori da aurkitzen dudan. Eta orduan, horregatik abaitua den bezala delako, alegia behar duelako master bat edo figura bat goian izan daitekela kultura hegemonikoa edo pilar ezin izango luke lineekin alde. Niri berriz ere diot, krudela iruditzen zait, hau dena, joan etorri honetan, lineek pagatu behar izatea, berak zer egin ez du. Eta, bukatu. Oso azkarra egin izan den, edo, asko disfrutatu dutela. Ez que benetan liburuak oso esan duzun bezala. Hilabete urte eta gutxi, hilabete bat sartzen zera eta egon. Oso frustragarria da, ze jakin badakizu egin duzun apurra hau da txurro bat, konparatutan liburu horren zehar. Baina, nik estimatu dut asko zure ikuspuntu ezoizkoa, betea dute jo. Ez nago oso adoz linekin. Niretzako lin ez da bat ere personai bat reala. Reala diot, da ontologia, entelekia. Ez da existitzen, gako makuna bat. Eta bukaera asko gustatu zen melodrama hori, nik ulertzen ez detena nola, ulertu edo ez dute
zergatik Zaiter Vitoria bukatu du azken novela hau izan dike melodrama batekin. Osa, melodrama diot Lin, baina Lin hori ez da Lin, ez da emakume bat, bestiak badira. Baina Lin da martiria, oza, ideia bat. Ez da real emakume gazte bat, ez da bat, idea bat. Eta sakrifiziorako, hori erabat adoz. Baina ez duzu, irakurri bezala ez duzu sentitzen ere, pena. Arreindura bai, zerenik kapitulu sartu horretan, nonden hartzen dira gertzen eta gertatzen nila gauza, deitu nion eroita maskletan, bat joarentia, zer da hau? Eta gainera, biktima horrek onartzen du, lasai, esaten dio ere. Osea, Santa Maria Guariti gutxi esatea da, osea, Santa algo. Ez dakit, lasai, berdin, ni elbarritua gelditu naiz, baina zeri, zer da, hau? Berak pentsatzen duzu, Zaiter Vitoriak berak esan zuela, hori zer esan zuen? Nun, irrati programa batean, nire hor naiz bideoak ikusten nola, eta nunbait esaten du berak ez zuela personaje, ezagik nola, definituago bat sortu nahi, arazoak ematen dituelako, eta azkenean berak Lin espilu bada, denak berari aitortzen diote dena, orduan badirudi, ni momentu batean irakurtzen ari nintzenan, esaten jo, badirudi, hau, esate baterako ez, euskaldun edo euskal zerari buruzko, horri buruzko reflexioak badirudi berari egiten zizkiotu eta ezin zizkiotu elkarri bezala egin, ez? Orduan, ispilu bat eta berak esaten zuen personaje definituago bat, horrek komplikatu, karo, autonomia hartu zion eta zugu esaten zuen, zela, zu abaituari jarriko zizkiona ez zu, bukatu da, edo ez dakit bai, ez dakit bai. Ez que dana da, hain japi, hain zoriotxu, nobelan zehar, denbora guztien, eta tarteka titia emate, esnetan ja, baina zezatzen duan. Osa, ze simbolo, en fin, ez bali moduzu irakurri, ez dugu spoiler egin nahi, baina baditu irakurketa oso nolabait izateko psikoanalitikoak ere nahi zango. Bai, ez que, bueno, nik... Baina barkatu, Juanjo, ez que mediku lagun batek esan dit, baina abaituak ginekologo esan da, ez daki titi batetik ateatzen dira ez nahitan txaoien direla hain zuzen hipofizis tumore baten sintoma. Hori ez da bakitzen. Bai, baina dagoeneko bat, abaituak jakin behar zuen, hipofizian zeukara tumore bat, eta ez histori guzti egiko titi bueltaki. Bueno, egizan zuzuen galdera bat edo ze benetan alkozatzi gina da irakurri berria duzunen artean gauza asko esan ganezake. Bai, hombre, nik uste dut esan ez dut. Nik melodrama rebindikatzen dut. No, melodrama nik ere bat. Osa, esan nahi dut, zuk nahi bat, eta hemen eta edo non, ze badago Euskal Literaturan egon da sentimentuekiko alako bai, alako zer bai. Gizonen literatura. Bai, gizonen literatura. Eta horra literatura ez. Bai, gizonen literatura. Eta horren kontua da, pixkate, hemen, bueno, niri gustatu zitzea dela, hori, baita ere, karo. Eta nik uste dut ere, gatazka sozialak azaltzeko melodrama balio duela, ez da, Eta oso zaurra da, oso interesgarria, hausnarketa da, niretzakoa da, hau dizugarri bat, adarraz josia, eta adar bakoitza berez dauka bere interesa edo bere horba hartzen duzu eta izan deteke horna edo txarra gustatu ara ez, baina berez oso trinkoa, zoaitz trinkoa, eta komentario asko, zehaztasun asko, sentimendu buruz ere, nahi asko, gauz asko gustatu zezki, eta beste batzuk ez ditut ulertu eta retxatatu ere. Osa, harri personaia ez dut ulertu. No. Zugai? Bueno, bai, ez que gertatzen da... Epidemiologa da gainera. Eta nun ikusten zailo epidemiologia. Zer, benetan? Ez, nik uste... Oso elementu arraroa, Julia bestia dire zinezgarri, reala, baina harri, zera hori, txorua. Bai, txorua, eramalatuta zekide, baina ez historia, eta demora, zera, ez esan nahi duzu horrekin. Hori da, esan nahi gogoa, pixkate, autoreriakin berarekin. Bueno, etorriko da, ez? Espero. Etorriko da.
Baina, ensaio batekin ez dugu ez ere egin, beharko egin. Niri, apuntatu niri berezia irutu zen Keparen personaia, eta neurri batean orientalizatuta dago, orientalizatuta, ez dakit badakizuen konzeptua nolabait ere, kanpotik begiratuta edo euskaldunizatuta esango, naiz euskalduna izan, euskaldun berria edo, eta baina bera, Extremadurako jatorri ama Extremadurakoa da, eta bueno da, gizon nahiko atsegina, baina oso rumbosoa, ez dauka dirurik, baina beste abaituaren dirua gastatzen du barra eta hori, ez? Eta karo, Juliarekin enroiatzen dira, Kristina gainera hori oso polita da, eta badirudi Juliak eta berak nolabait ere, zuk esan duzu bezala, baduela estorkizun bat sortzen dutela, baina karo, niri gero reflexioa esaten zian, gizon hori, hain rumbosoa, dirurik ez duena eta hori, zoaz berarekin bizitzera, gero, dirurik ez badauka, imaginatu Julia da bera, aurrera egiten, eta dirua baituaren kentzen dio, ez da hori. Ez, Kepak bere amarekin bizi da, eta bere ama zertzen du, jagoten du. Zer bakatu? Zaindu egiten duela bere ama. Bai. Oso kuriosoa da, guzti hori. Ez dut esaten, irresponsablea denak gauza guztietan, baina diruaren, iraiatzen dute eta baituaren diruarekin, eta negozio edo hiru zautzen dizkio. Lehentzako persona bakarra, hartxegin bakarra. Zuri, gizonen gan. Ama zaintzea, berriko libri bohemio duna edo. Ez da karrera eskuen bakarra da, karrera eskuen bakarra. Bai. Zara nahi dut, eta bizi da, ateatzen zaionarekin, eta baina beti ateatzen zaio zerbait, eta lagunen oso laguna. Bai, baina, ez dakit, baina behar bada hori da Euskal Herrian etortzunak, baina jarri du, Euskaldun berria da, hori horregatik, baina, karo, jatorria Extremadura, emigranteen semea da. Horregatik diot, pixka bat orientalizatuta dagoen. Baina hemen hasi izan da, Pedrito da etxean, ez da Kepa, Pedrito da. Bai, Pedrito da etxean. Baina zan edo hori oso ingurua nolakoak nik ezagut nahi. Niri gustatzen zain personajea. Horain, nik ez dakit bikotetarako nahiko nuke. Hori ez dakigu. Hori izan da nire reflexioa. Igual ez. Ez dakigu. Mila esker, konko egin duzuen aleginagatik eta zuei ekontzeagatik, amarak zuen bihar ere badogude itxaro borda eta zaldua. Lehen ez dakit aipatu da, Martuten aukeratzearena 10 urte argitaratu zala, auton betetzen da urte hurrena eta novela ona izan bada izutsuena urte hurrena izatearena bada. Eta amila esker.